Garbibai lasterketa da, lehen urtean hasi ginean eta antolatu genuen bi helbururekin. Alde batetik, Urumea ibaia garbitzeko eta beste aldetik kirol froga bat da, padel surf taularen gainean. Orduan, ekipo bakoitzak 5 partaide ditu, batek egiten du 13 kilometroko lasterketa eta beste lauek egiten dutena da 5 kilometroko lasterketa leku berean bukatzeko, baina zaborrak biltzen. Orduan egiten dutena da ibaia garbitu. Eta gero puntuatu egiten dugu zein ekipok jaso duen zabor gehiago.